Eunon, urtarriak 7 dauneko. Oporra bukatzen ez zaizkit. Gaurko efemeridea. Gaurko egunez, 1925ko urtarriaren 7 haurren greba hasi zen Bartzelonan. Primo de Riveraren diktadura betean, Kataluniako beiragintza enpresa handienetako bat zen Kristalerias Planelleko 9 eta 12 urte arteko haur langileak lan baldintza gogorren aurka mobilizatu ziren. Negozioa apenas kobratzen zuten aprendiz hauen lanean oinarritzen zen. Hori aldatu zen 11 urteko Francesc Pedra Argüelles CNT-ko afiliatuak lankide gazteak mobilizatu zituenean. Denbora gutxian elkartasun greba Bartzelona osora hedatu zen eta lan baldintzak eta soldata hobetzea lortu zuten. 9 eta 11 urte.